Kimetz katua. Kimetz katu kexatia da, kakapirria da. Kimetz katuak kakaueteak laket ditu. Kafetegian kafea hartu du eta kikarari kirtena kendu dio. Okerra da katu kuskuxeroa. Kilikiliak egin dizkio kantauriko Kiko medikuari. Kaioa kate batekin lotu du kaleko kantoian. Eta kantari ibili da kaminoan. Kimetzek keinu egin dio katixari eta kanariar koltsonetara joan da kuskuxean. Handik 3 kilometrora dagoen botikara joan dira. Eta kurba hartu ondoren, kolpea hartu dute kamioi baten kontra. Kontuz, esan die botikako Kikek.